ongi etorri beste bideo batera. Berriro amaiera artistiko bat, kasu honetan Tigran Gorgievena, goi amaiera batean. Posizio honetan beltzaren txanda da, eta beren diozte egiten duen galdu egin. Baina zein da gehien aguantatzen duen aldaera. Bueno, hemen posizio honetan bi aukera nagusi ditu beltzak. RG-H8 eta RG-H6. Hau erraz ikustezakegu galtzen duela. RG-H8 eta gero bela. RG-H7. Ikusi, hasierako posizioarekin konparatuta, belau gehiago egin du eta txurian txanda da. Hora zuzenean ungaitezke gehiago jatea, RG-6, RG-G7, RG-D6, RG-F7, RG-C6, RG-E7, RG-B6, RG-D7, RG-A6. Eta hau irabazita dago, berdin, mugimendu asko, RG-C7 eta gero, B5. Eta hau, askotan ikusi dugu irabazita dagoela. Beraz, hasierako posizioan, gehien aguantatzen duen mugimendua da RG-H6. Zergatik esaten gehien aguantatzen duena? Orain, lehen egin duguna egiten baldin badugu, hau da, belau, honek ez du irabazten. RG G5, RG E6, RG F4, RG D5, RG E3, RG C5 edo C4 beren dio, RG D3, RG B6, beltzak, txuriak metzatzen du behi beltza, baina beltzak ere miazetu egin dezake behi txuria. Eta RG A5 gero, RG B3, eta ez dago beste aukerarik baina peia jatea, eta honoski berdinduta dago. Hemen irabazten duen mugimendu bakarra da, RG-A bultzatzea, RG-A F6. Lehen bezala bi aukera ditu, beltzak RG-H7. Lehen bezala ez du zer egiten, belau eta gero irabazita dago. Beraz, RG-H7 ordez, RG-H5. Eta hemen zuriak jarraitu egin behar du RG-A bultatzen. RG-F5, RG-H4, RG-F4. Noski, inoiz guten baldin bada gora RG beltza, belau irabazten. RG-H3, RG-F3, RG-H2, RG-F2. Noski, RG-H1 eta gero, belauk irabazten. Beraz, orain bai gora behar da RG beltza. RG-H3. Eta hau, posizio bitxia da. Ze orain, belauk ez du irabazten. RG-G4, RG-3, RG-F3, RG-D4, RG-E6, RG-C5, eta orain A5. Guten baldin bada B5, RG-D7, listo baldin bada zuria eta RG-B6 jolasten baldin badu, orain galtzen du A4ekin. Lehenago koratuko du beltzak eta hori irabazita dago, baina beltzak arki, ez zuriaekin. Beraz hemen bakarrik onartu egin behar du berdinketa, B6 adibidez, RG-C8, RG-B5 adibidez, RG-D7, RG-A5, eta gogoratu hemen berdintzeko mugimendu bakarra RG-B8. Bueno, hau ere ikusi dugu askotan. Beraz, belauk ez du irabazten. Ze jolastu behar du hemen orduan. Zuriak. Magikoa den B3. Eta hemen, beltzak bi aldaera nagusitu. A5, RG-E3 erraz ikusi dezakegu zuriak irabaziko duela. A4
BA lau, RG lau, RG E lau blokeatzen eta hori erraz idazta dago. RG eiro eta gero, RG lau zuzena juten badin bada, RG D lau, RG F bost, RG C bost, RG E6, RG B bost, RG D6, RG A bost, eta hau erraz idazten. Beraz, A bostek galtzen du erraz, zekatatzen da erregarekin gerturatzen baldin bagia. Errege gela. Orain, errege eiru, errege F bost, errege D lau, errege E6, errege C bost, noski lehen bezala A bost galtzen du, errege D zazpik ere galtzen du errege besiekin, baina zekatatzen da errege E bost jolazten baldin bai. Orain, irabazteko mugimendu bakarra B lau da. Doia aurreratuz eta blokeoa mantentuz. RG lau eta orain bai RG B6 pioia irabaziz eta partida irabaziz. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera.